Hirugarren eranskina ere, aldundiei atxikitu behar izan izango duzuena eta bai ere tutorei edo familiei eskaini. Bueno, hirugarren eranskinak dioena da, bueno, aurreraztako protokoloa eta COVID-aren bidez kutsatzeko edo kutsatze positiborako bideratu beharko izango ditugun protokoloak, ez? Orduan, horretarako bi neurri desberdin izango ditugu, prebentzio neurriak eta jardueran babesten bada, zerbait gertatzen baldin bada, zer egin beharko dugun neurriak kontuan eukitzea, ez? COVID-aren nolabaiteko sintomak ere baldin badu, zer egin beharko dugun, edo nola hurbildu beharko garen, edo zeintzuk izan beharko direzen begiraloen moduan egin beharko ditugun pausuak, ez? Orduan, prebentzio neurrien moduan bi ditugu jarduetarako sarbidea kontrolatzeko neurriak, esan dudan ez lehen bai sartze eta bai etorretan familiek sinatu behar izango dute umea edo gaztea jarduetara ez doala inolako sintomekin, baina hala ere guk begiralo egisa egin beharko duguna da jarraibide bat bideratu ume guztientzako, ez? Norbaitek sukarra baldin badu edo norbaitek nolabaiteko COVID-aren sintomak sintomekin ikusten baldin badugu zer egin beharko dugun, ez? Orduan horretarako bai sartze prozesuetan eta bai irteteko prozesuan kontuan izan beharko dugu neurri horiek bideraztea. Gero, transmisioaren prebentzio neurriak, ez? Higiene praktikaz. Horretarako izango duzu beste formakuntza bat, baina bueno, maskarekin edo hidrogelekin zer ikusia dituzten hainbat praktikak kontuan izan beharko ditugula. Eta jardueretan berresten bada jarduteko modua kontuan izan beharko dugu partaitzaile batek COVID-aren ereduarekin sintomak baldin baditu, jakin behar izango duzue bakarka utzi behar izango duzuela, bakarka begirale batekin. Orduan, bai begiraleak eta bai aurra edo gaztea izan beharko dute maskara kirurgiko bat bakarkako leku horretan, eta bai tutorei edo gurasoei eta bai osasun zentrora deitu behar izango duzuela, ez? Orduan, tutoreak hurbildu beharko direz jardueretara eta haiek eraman beharko izango dute aurra haien betidako osasun zentrora, ez? Baina ez bakarrik hori, gero zer egin beharko dugu beste aur horrekin harremanetan egon den beste 12 aur horiekin, ez? Pues beste 12 aur horiek eta bai beste bi begiraleok harremanetan egon direzen beste bi begiraleok hurbildu beharko dire osasun zentrora COVID-aren proba egitera, ez? Badazpada.